Gaurko egunez, 40 urte dira irratietan Espainiako irrati zentralaren informazio hutsa emititzeari utzi eta irratiek euren informazio propioa sortu eta emititzen hasi zirela. Herri irratian adibidez, gauerdian txurritaren irrintzi eta bertso batekin eman zioten aro berriari hasiera. Azken 40 urteotan, zer aldatu da? Ies betea zilegi balitz duenuan, Jon Zuazita, Iruna Bertxo. Berrogei